BBK Klimak arrakastaz beteriko udako denboraldia itxi du. Eskerrik asko, 20.000 planetaren zaindari baino gehiagori, 5 harribitxien jinkanaren bidez, diguei lurraren oreka berrezartzen lagundu diezuenak. Erakutsi dugu posible dela klima aldaketari aurre egitea, esperientzia didaktiko, divertigarri eta parte hartzaileen bidez. Eskola bizitak eta hezkuntza jarduerak funtsezkoak izan dira, 100 ikasleren arteko ingurumen konpromisoa sendotuz. Aurten, esperientzien unibertsoa zabaldu dugu, abentura, teknologia eta tirolina, negutegi puzgarria edo bira eta bira bezalako jolasak beti ere iraunkortasunean pentsatuz. Erronka estrategiko eta elkarlaneko jokoen bidez, elkarrekin indartu ditugu planetarekiko konpromisoa eta ekintza komunitarioa. Instalazio berritzaileei esker beste urrats bat eman dugu. Ingurumen kontzientziazioan hausnartuz eta komunitatean ikasiz. Modak, zinemak, gastronomiak eta tailerrek askotariko programazioa osatu dute, ohitura berriak txertatzen lagunduz. Iraunkortasuna aukeraketa eta partekatutako esperientzia bakoitzean. Herriz herri proiektuari esker, BBK Klimaren mezua Bizkaiko udalerri gehiagotara iritsi da. Aldaketa txikiak, etorkizun handiak. BBK Kliman elkarrekin bizitzeko modu berri bat eraikitzen jarraitzen dugu. BBK Klima datorren udaberrian itzuliko da emozio gehiagorekin. Eskerrik asko parte hartzeagatik eta laster ikusiko dugu elkar.